Osakidetzako eta Osasunbideko medikuek gaur hasi dituzte ekainera bitartean luzatuko diren astebeteko grebak. Medikuek haien prestakuntza, ardura eta baldintza bereziak aintzat hartzen dituen estatutu propio bat eskatzen diote Espainiako Osasun Ministerioari. Estatuto propio bat behar dugu geure lan baldintzak hobetzeko edo gure lan baldintzak guk berbaiteko, ez beste estamento batzuk guregatik berbaiteko eta gure berezitasunak eta gure aldarrekapenak geuk berbetako beraiei buruz. Espainiako gobernua osasun langile guztientzako estatutua negoziatzen ari da eta medikuek salatu dutenez, osasun langileen estatutuaren negoziazioetan ez dute indarrik. Izan ere, medikuen ordezkari bat badago negoziazio mailan, baina honek ez du botoa emateko eskubiderik. Gauzak horrela, medikuen sindikatuen Espainiako konfederazioak adirazi duenez, ministerioarekin hitz egiteko prest daude, akordio bat lortzeko. Gure asmoa beti da berbaitea eta adostasun batera ailegatie. Eta badakigu hau Madrilen holan urrut ikusiten dela, baina hori da basea gure hemen gero Gasteizen gur negoziatu ahal izateko. Eta da estatu espainoleko mediku guztiendako minimo batzuk lortzeko. Hori da gure aldarrikapena momentu honetan. Astelehenetik ostiralera luzatuko da aste honetako greba eta ekainera bitartean hilero astebeteko greba bat egitea erabaki dute medikuen sindikatuek. Horrela, martxoan 16tik 20ra, apirilean 27tik 30ra, maiatzean 18tik 22ra eta ekainean 15tik 19ra izango dira hurrengo geldialdiak. Egun horietan zerbitzu minimoak bermatuta egongo direla adierazi du Arrasate ospitalean lan egiten duen Ainhoa Albizuri larrialdietako medikuak. Zerbitzu minimoak bermatuta egongo die, hori dudarik gabe. Hori beti da gure asmoa, gure zerbitzea edo gure lana hor egotie eta zerbitzu minimoak mantendungo dauz, hori dudari barik. Sindikatuek deitutako mobilizazioak Madrilen hasi ziren zapatuan eta gaur goizean Donostian egin dute manifestazioa. Astean zehar ere elkarretaratzeak egingo dira Euskal Autonomia Erkidegoko 3 hirietan.